Primeran, C bat, 94 10. Bidaia agentzietako talde bidaiak aukera ona? Bidaia agentzia batek antolatutako talde bidaia egitea aukera ona ote den? Ez da sekula izan ideia ona. Nagusiki, ezin duzulako bidaiaren antolaketan parte hartu. Plan itxi badago, eta zuk egokitu egin beharra daukazu. Zure kabuz antolatuzkero, beste erabatera egingo zenuke. Ez daukat inolako zalantzarik. Beste nonbait hartuko zenuke ostatu, beste otortu batzuk egingo zenituzke, etzenuke ordutegirik lotuko, eta esan gabe doa, bidaiari zuku handiagoa aterako zeniokela. Ze nahierara antolatuko zenuke, eta zure gogara egingo zenituzke gauza guztiak. Esan nahi dudana da, improvisaziorako aukera izango zenukeela, nolabait, ez? Inolako azalpenik eman beharrik izan gabe, hala, hau etzegoen gure planen artean, baina alaxe egingo dugu, azken finean, esan nahi dut, edo zer gertatuta ere, moldatzeko aukera izango zenukeela, askatasun osoz jokatuko zenukeela, eta oso argi daukat, bidaiatzeko orduan, askatasuna oso garrantzitsua dela. Bai, askatasuna garrantzitsua? Nienago, hain ziur. Uste dut bidaiatzeko orduan, balio handiagoa ematen diogula lasaitasunari, adibidez, eta horixe da hain justu, antolatutako bidaiek eskaintzen digutena. Ze oso ziur nago, zuzeu ere urdurituko zinela bidaiaren bat prestatzen. Helmuga turistikoa dela, ostatu mota dela, egonaldi gastuak, zer bisitatu, leku aldatzeak nola egin, horrek guztiak lana eskatzen du, denbora behar da. Eta askotan gure senetik ateratzen gaitu. Ez da hala? Ez dakipanik hori beti horrela den. Bidaia motaren arabera, bai, izan liteke, baina ez zait iruditzen beti gertatzen den zerbait denik. Nik behintzat ez dut buru austerik izaten. Akaso, gertatzen dena da, antolatutako bidaia aukeratzen duenak, beti egiten duela autu hori, eta beraz, bere kaxa antolatu behar duenean, ez dakiela nondik hasi. Bai, hori ere izan liteke, bai. Dena den, ados, bai. Badago lasaitasun hori eskertzen duenik, buru austerik nahi ez duenik. Baina nori gustatzen zaio besteen esanetara egotea? Besteek agindutakoa egitea? Jesus, baina zuk zer uste duzu direla bidaia horiek? Ez duzu inoiz halako bidaia batean parte hartu? Tira, egia da ez dagoela improvisaziorako tartean dirik eta normalean ezarritako planetara egokitu behar izaten dela, baina kontua da dena oso ondo pentsatuta egoten dela eta ez duela merezi aldatzea, Ze lekurik ikusgarrienak, interesgarrienak bisitatzeko aukera izaten da. Bertako gastronomia probatzekoa, atxeden hartzeko tartea ere egoten da beti. Eta begira, gehiago esango dizut. Ziur nago, aisialdi denbora ere egoten dela. Nor bere kaxa, nor bere kaxa ibiltzeko, bakoitzak nahi duena egiteko, aizu, beraz, ez da haintxarra, ez da? Beira, horretan arrazoi duzu, Ez dut sekula halako bidaiarik egin. Baina, errezeloa daukat, zu ere etzarela askotan egon. Ara? Ziur nago aisialdi denbora ere egoten dela, esan didazu eta... Arrazoi duzu, bai, naiz sekula izan, baina joango nintzateke, benetan diotsut, alde txar baino on gehiago ikusten dizkiot nik, bai? Esaterako, taldean bidaiatzea beti izaten da
zure kaxa bideiatzea, baino merkeagoa, bai? Ala ez, Bai, merkeagoa bai. Baina jendetsuagoa ere, bai. Denak ordu berean eta leku igualetan ibiltzen dira, eta izugarrizko ilarak izaten dira. Bai. Eta esan beharrik ere ez dago, hori gogaikarria dela. Horrela ezinezkoa da parean duzunaz gozatzea. Zure kasa zabiltzanean aldiz, ez zaude ordutegietara lotuta, eta beti daukazu moldatzeko aukera. Tira. Eta horrek noski, aukera ematen dizu, jende gutxien dagoen orduetan bertaratzeko. Eta ez puntako orduetan. Bai, horretan, begira, arrazoi osoa duzu. Ikaragarria da, zein desberdin ikusten den gauza bera, bakarrik egonda edo jendez inguratuta zaudela.